Hemen ikusiko dituzue 26 akuarela, azkenengo 4 urtetan ikasi dudan teknika, aspaldin asmoa neukan ikasteko, baina kostatzen zitzaidan aurkitzea, irakaslea eta Arrasate margotaldean sartu nintzen, eta han hasi naiz ikasten teknika hau. Gaiak dira itsasoa edo, batez ere udan margotzen dudalako, udan dauka denbora margotzeko, gustatzen zait bertara jutea, alba da kanpon margotzea, askotan ezin da, baina saiatzen naiz, oporrak ere egiten dut horren arabera, eta ikusiko duzue itsasoarekin edo urarekin zer ikusia duten kuadroak dira. Akuarela teknikoki zaila egiten zait, pero hemen lortu dut gustora egote hauekin. Paperak eta urak ematen du libertate handia du, eta orduan akuarela kontrolatzea zaila da. Beste ezaugarri bat akuarelarena da bere transparentzia, gardentasuna du, eta ez dira harinak, kuadroak dira harinak. Sartu dut asko giza irudia, Josu Marotokin azkenengo urtetan aurretxun formazioa jaso izan dugu eredu modelokin eta jau sartu naiz kuadro askotan giza irudia sartzen, pertsona bere mugimenduan edo bere eginkizunetan. Eta ez dakit, oinarrian disfrutatzen dut margotzen, asko gustatzen zait. Hemen dauden Hendaia, Zumaia, Plentzia, San Vicente la Barquera, iparraldeko tokiak, eta hoxe da. Herrikoak egin nahi nituen eta agia da kale zar eta txoko zar oso gutxi gelditzen diala Zumarra aurretxun, eta hemen Ipiñarri eta Hasierako etxea da, Albizuatarrak bizi diren etxean. Zumarrari dagokionez, bidezar bukaeran ikusten den etxe zarrak eta atzekaldeko zarrak, gustatzen zaizkit, hor dauden, ez dira gauzak, karratuak edo eleganteak dira zarrak. Gelditu zaizkit kuadro oso ñoñok eta bakarrik utzi ditut bi. Bate galeperra atzekaldeko kontraluz bat da, eta gero bestea egin dut, baina egia da ez dudala asmatzen, oso zaila egiten zait teknikoki. Pero zan pixkat herriari zehozer ere eskaintzeko.